Aita aipatu duzu, eta bai, iritsi zinen gero profesionalizatera ere, baina lehenago 18 urte zenituela zuk, Markel, ze pasatzen zure bizitzan? Bueno, azkenean prozesu zail baten ostian, baitak erabakien bere bizitzaz beste ikea. Bueno, beti esateot, izan zela prozesu gogor bat aurrez, ezta? Ez bere buruaz beste ikea oso gogor izan zen, argi dau, ez da erreza onartzea zure aitak erabakit naunean horrez bukatu gala ez, eta galdera asko etorten dia burura, baina, bueno, bentze kontzientzia trankele dukan, amak eta bisok algeen danen launketako, bueno, espiral txar baten sartuta eguen, eta, bueno, nik beti esateot, eta askotan norbait buruaz beste inaunean ikustot bi, o Nikola ikustot bi, bizikeko edo ikusteko erauzela, ez? Bat, zela inosko hori, zela itxusko bakarrik, zein jugaizki gurekin bizi ez nahi izateko, edo, zema maite bioskun, bere bizitza eta guria balorean jarri egula, eta guria balore gehiago mundu, eta beria alde bat itxeo guk guria jarraitu deigunik, ez? Eta Nikola bizi izan dut, eta, bueno, maitasun askoki horretzat, ja. Txirrindularitzak ere aurrera bide horretan lagunduko zizun, noski? Bai, argi dau, ez? Argi dau lagundu ez dela, txirrindularitza azkenean, bueno, bakarkako kirol ba, gogorra da, erakustutzu disiplina bat umetatik, eta, bueno, nik usteot erakutzi ostela, bueno, nahiz da, oso txirrindulari handixia izan arren, borreka benbiala, ez da? Aurrian dira esenak eta atzekuak berdin-berdin inbiu, berdin-berdin zehaketan berdin-berdin sufriken du, eta nik usteot hori txirrindularitzat ikasioten hori, bizitza normalea be, aplikabal izan dela. Bueno, zuk esan duzu, txirrindulari haundia ez izan da ere, klaro, zer da txirrindulari haundia izatea? Markel, ze gauza bada behar bada, baitzuliak eta etapak eta ez irabaztea, baina sare sozialetan eta jarraitzen zaitugunok badakizu zure inguruko guztiek ikaragarri pila maite zaituzela eta estimatzen zaituzela, baita telekidek ere. Egiz esan, eskartzen da, azkenean, ze askotan, ni beti zaitot, ez? Errepidean igual ez dut asko erakutzi, ez dut emaitza hola garrantzitsu lortu, baina kanpoan, ez dakit, jentian maitasun hori, gertutasun hori sentiketenean, bueno, ez dut, azkenean, ze gauza politia, ez da? Egun baten, eta ja 28 urteakot, laizter, kirol bizitza bukatuka, eta geliketan dena pertsonia, geliketan dena harremana da, horitzapenak, eta, bueno, hori ere inbu, ze politia, ez da? Goezen lekura goezela, bentzet lagun bat eukio ikela, erozinekin kafe bat, edo garagardo bat hartzeko eman gauzela. Aizu, eta 14 urte profesionetan pasata gero, oraindik ere, Trek bezalako talde handi batean aritzea ere, izango da, etapa handi bat irabaztea, ez da? Bai, taldean oin ja, aurten hasi ja, abuelito, dituz da. Abuelito, veterano. Azkenean, berderaz ez dakit asko, eta ez dut da, abuelito. Bai, bueno, ja, zarrenetaikoaga, eta bizitzako beste fase baten sartzen ga. Berriz ere zure gaztarora egingo dugu, Markel, ze, bueno, 18 urterekin kolpe latza, esan duzu, eta aura gainditzen ari zinela, 22 urterekin, oraindik ere afizionatu mailan ari zinela, beste kolpe latz bat. Bai, minbizia eukinen, konparauta aurrez bizizanenakin behetzen gauza hondik izan, ez? Jo, gola esan da, minbiziai buruz berbaikia gola, emoten dau, baina, bueno, lehen esaute moan, aiteak erabakienean bere buruaz besteikia prozesu gogor baten ostien izan zen, desgazteko prozesu baten ostian, eta askotan ez dateot, iaunitzela entrenauta, ez da? Entrenauta minbizian fase horta. Pronostiko osoan neukan, galetu notan nik itziarrei, zerotik egunea ze probabilian neukan aurre urteteko. Eta gogoratzen nahi zitziarrek esaten oztela, onkologian eguneko egunetzeguela, baina 95 mutuen oztela. Eta esaten oztan, itziar, holako lista dagot bizitzan gauzak egiteko, holakoa. Inen biosuna, baina osatu ze, gauza mordoak otiken, eta hola izan zen. Banek isen, dana ondo fango zala isa seguru, bi ebakuntza eukinen, 20 kimioterapia zezino, 2 urte ostian atzea beste rekaia eukinen beste tumora, kendu nostean dana ondo fan zen, da sorionez, bueno, astutako bizitako etapa bada, ez da. Baina ari zara gainera, ez da? Aipatutako zerrenda hortan agertzen ziren gauzak eta egiten orain. Bagoia, baina batzuk inala bestatu sortzen dira, eta askotan horretik nemazte burua onditzu jat. Ikusiko dugu, Markel Irizar 22 urterekin, minbizia zuela eta horren berri emanaz, prentsaurrean izketan. Armstrongek izandako barrabiletako minbizia Markel Irizar berak jasan behar izan zuen 6 urte geroago. Bai, hombre, norbeantzako gogorra, egisa esan nik, aitea galdunen oinala urte, eta gauzak ez dut guztiz samor euki, baina, ni nahiko ondo hartu dut,
lagunan eta familixan bidez aurrera urten dut, eta pena ondixenakot familixatik, ez da, sufrimentu gurentzako da, eta batez nera amatik, ez da gaizki bail pasaiken, eta pena geixin horrek emutaz, bai nire eskia, bai nire ama, bai nire familixana, nirekin egon da urteana, zerbait lortzenen ez, da gure ametsa, eta azkenean hola zapuzketia pikima penagarrixea. Baina, bueno, dana nik uste paseuko ala, momentu txarrak dira, baina danon laguntzen. Gaizte, Markel. Bai, zahartu gamajo, ez da? Zahartu gamajo. Gazte, baina ze fundamentuz hitz egiten duen. Egia. Bueno, orduan ere. Hor konturatzen naiz, fizikoki igual asko aldatu gela, baina mentaliaz ez da. Orduan arduratzen ostan amak eta alaitzek eta ondio begola ikustet, ez da. Hala ere, zu badaukazu anekdota oso bitxi bat, nola jabetu zinen minbizia zenuela? Jo, zierratxakin eguen, nire taldeki batekin gelan eta gabasan, da argixia ja itxungita dukan. Eta hasi zen komentekien, zela bere lagunik honetaik baten neska minbizia izil zen. Jota nik izan zen, zela izalek, ez da, enkazte, ez da, minbizia iziltzea. Eta esaten dutzen, izan bila pasada bat, ez, zu lan zingo zamoan, ez, hasi hola begira, ez, eta palpau alizatea bultua guztula. Eta hori nire momentuan ikusinen zehor zen neukala, ez da, barraibietan. Eta goratzen naiz, zenotela, benga, argixe piztu zeustu oso zakotela. Eta goratzen naiz, beha apurua moskea bintzela, ez, anoztan, gauza honekin ezin txantxaik, ez? Baina ez, zigarten nik zehor zen neukala, eta, bueno, horraz izan prozesuana. Eta zierri esker, igual, konversazio horri esker, gara izartu nuen eta dana ondo fan zen, ez da? Izan ere, horren inguruan hitz egitea ere oso garrantzitsua da. Eta askotan akaso, beldur pixka bat, erreparo pixka bat badiogu, ez da? Minbiziari, gai modura. Eta nik uste gaina gizonezkoak gehi hau. Emakume batek adiez nik uste bular baten edo kistematu oso behigarri ezkeo beriela joan gaztela mediku, ez da? Eta zenbat aliz jasoetu ni mezu batek esan asko ardurotu eta naiz, asko igual bizikin ebikin delako, min eukiot, bultua eukiot, eta nahi pentsekin medikua fatean egin zaitu, medikura zi, medikuak ez du jaten. Eza, badazpada, ezkenean minbizian importantiena goiz hartzeia, ez da? Lehenengo estadioan hartzeia. Orduan, ni beti bialtzote mezu da, norbaitek zor zigarrizko, fan deixela medikura, zorioneko gaz, kriston sistema onaku eta nik uste oso profesionala diala eta konfientza da nahi bila. Hau importantea, hau garrantzitsua da, lehen da bizi esploratu zuen burua denok ere, eta nabaritzen bali baduzue, igual, karo, ze Markelek ere garai hartan ez zuen jakingo hau daukat. Zerbait susmagarria nabaritzen bali baduzue, joan medikura eta geratu lasai. Karo baiet, nik uste hori xeala honena.